Euskal Herriak duen itsasertzaren luzera kontutan hartzen baldin badugu, ez zaigu harrigarria gertatuko zeinen tradizio luze eta emankorra duen arrantzak kostaldeko herrietan. Honen lekuko, gaur egun gure kaietan ikus daitezken arrantza untzietan ezarritako aurrerapenak. Euskal Herriko itsasgizonak oso ezberdin diren bi taldetan bereiz daitezke. Arrantzaleak, arrain bila ibiltzen direnak eta marinelak. Saio honetan ikusiko dugun kirola arrantzaleen artean sortu zen. Estropaden sortze garaiaz teoria asko agertu dira. Batzu, baliaen arrantzara abiatzen ziren arraunlarien artean sortu zirela diote. Badira, sardinetara joaten zirenen artean sortu zela diotenak. Sardina prezio honean saltzeko bizkor joan, trainerua bete eta joan bezain bizkor itzuli behar baitzen. Dena dela, trainerun arteko lehiaketei buruz dugun albisterik zaharrena Izaroko irla jokuan jarrita Bermio eta Mundakako traineruak 1719ko uztailean aurrez aurre jarri zirenekoa da. Bermiok irabazi zuen eta harrezkero Izaro beraiena da. Mila 1916 urtera arte, estropaetan arrantza traineruak erabiltzen ziren. Urte hartan, Getariko arraunlarien agindupean Mutrikon traineru berri bat egin zen. Ordutik hona, traineruaren egitura aldatuz joan da etengabe. Gaur egungo untziek sofistikazio mailarik altuenetarikoa lortzen dutelarik.